Kaixo denoi, 11. astean sartuko gara, Pazko astean, eta apirilaren 25-tik maiatzeko astea izango da zehazki 11. Asteko entrenamenduarekin hasiko naiz, ohiko formatua izango da, eta astelehenean igeriketan beharko dugun materialari dagokionez, batetik pula eta bestetik palak beharko ditugu. 200 metro igeri eginez hasiko gara, arnasketan bilateral deituriko teknika erabiliaz eta ebat intentsitatean. Jarraian, 2 aldiz 25 metro progresiboak egingo ditugu, hau da, lasai hasi eta abiadura azkartuz, eta batetik bestera, deskansu egingo dugu 15 segundukoa. Jarraian, 50 metro egingo ditugu, lasai euts intentsitatean, eta ondoren berriro ere 2 aldiz errepikatuko dugun blokea izango da 25 metro esprinak. Hau da, lasai hasi, suabe eta topera dena emanez 25 metroak. Deskantsua egin, minutu batekoa, eta ondoren beste 25 metroak esprinean baita ere. Jarraian materiala hartzea tokatuko zaigu, batetik pula eta bestetik pala. Eta bi hauekin egingo duguna izango da 3 aldiz 200 metroak. Intentsitatean eta oraingo honetan ere arnasketa bilaterala teknika erabiliaz. Batetik bestera 55 segunduko deskantsua eginaz. Materiala utzi eta 2 aldiz 25 metroak egingo ditugu esprinean eta batetik bestera 55 segunduko deskantsua utziaz. Eta amaitzeko ohikoa dugun txalupa formatuan egingo ditugu 100 metroak lasai-lasai entrenamendua amaitzeko. Eta hori bai, astelehenero moduan, igeriketa utzi eta gimnasiora joango gara, pesak egitera. Ostegunean bizikleta egingo dugu, aurreko astean bezala oraingo honetan ere 1 eta erdiko entrenamendua prestatu digu Fitguneko Hector Llanosek, baina oraingo honetan baldintza moduan ez digu jartzen malkartsua izan behar duenik. Beraz, hori ja aukeran. Eta hori bai, 1 eta erdiko entrenamendua egin ondoren, ariketa batekin amaituko dugu entrenamendua. Zeina izango den 2 aldiz errepikatuko dugun bloke bada, eta blokea da 3 minutu egingo ditugu E3 intentsitatean, jarraian 3 minutu E2 intentsitatean, hau da, aurrekoa baino moteltxeago, eta azkenik berriro beste 2 minutu E3 intentsitatean, hau da, azkarrago. Eta esan bezala bloke hau 2 aldiz errepikatuko dugu. Eta honekin, bizikleta alde batera utziko dugu, eta ariketa osagarriak egingo ditugu, kore ariketak, zeinak entrenamendu taularekin batera topatuko dituzuen. Eta igandean korrika egingo dugu, ez dauka inongo zailtasunik entrenamenduak, lehenik eta behin 10 minutu batean, ondoren azkarxeago beste 10 minutu, eta ondoren oraindik eta azkarrago 3 intentsitatean 5 minutu. Jarraian pliometria ariketak, dagoeneko ezagunak dituzuenak, eta bakizu erresistentzia eta teknika hobetzeko mundialak direla, eta azkenik 5 minutu lasai-lasai entrenamendua amaitzeko. Eta hauxe izan da 11. asteko entrenamendua. Primeran ari zarete eta eutsi gogor. Animo denoi.